Ahozko komunikazioen atalari hasiera emango diogu. 5 ahozko komunikazio ditugu gaur goizean, denbora zondo gabiltza, ez da ohiko izaten hori kongresuetan, eta baina gaur denbora badaukagu, beraz komunikazio bakoitzarentzat tartea izango dugu, bere 10 minutuko tartea jarria geneukan, baina 15 minuturaino ere luzatu dezakegu, eta gero, lehenago bukatzen baldin badago lehenago bukatu dira gauzak, eta bai politalitzatekela behar bada gaiaren inguruan, ondoren elkarrizketa txikitxo bat mantentzia 2-3 minutukoa gaiak ematen baldin badu, edo entzat interesgarri iruditzen baldin bazaizue. Beraz, hasiera ematera guaz, lehenbiziko lanak, izenburu hau du, Downen sindromean Alzheimerren gaixotasuna ikertzeko euskal ekimena, eta egileak dira, Miren Altunaz Kargorta, Ainara Estanga Alustiza, Maite García Sebastián, Marta Cañada Rodríguez, Jon Saldias Iriarte eta Pablo Martínez Laje Álvarez. Horren ez dakit, miren hemendan. Beranduxio etortzen baldin bada, emango diogu sarrera, eta bigarrenarekin hasiko geha orduan. Analisi klinikoen zerbitzuko balio kritikoak jakinarazteko protokoloa. Eta, egileak dira, Beñat de Alba Iriarte, Noelia López Barba, Eider Izagirre Lapitz, Edurne Berezi Artua Urbieta, Maria Asunción Vives Almandoz, eta Adolfo Garrido Txerkoles. Nahi dezuenean. Kaixo, Gipuzkoako ospitaletako analisi klinikoen laborategin ordezkari gisa etorri naiz, gure laneko egunerokoan nahikoa buru hauste ematen digun analisien emaitzen baliokritikoen abisuaz solasteko. Baliokritikoa jakinaraztea gure egin beharren artean garrantzitsuenetakoa da, baina datuak bere helmugara behar bezala iristeko oztopo asko izaten dugu sarri. Horregatik duela hilabete batzuk protokolo bat diseinatu genuen eta horren berri eman nahi dizuet. Analisien interpretazioan guztion lankidetza funtsezkoa delako, laborategitik hasita gainerako osasun langiletaraino, osasunaren sustapena guztion ardura baita. Balio kritiko gisa definitzen dira, berehala komunikatu behar diren laborategiko proben emaitzak, premiazko osasun arreta behar dutelako, edo emaitzak azkar komunikatzeak pazientearen bilakera klinikorako onura edota osasun gastua murriztea ekar dezakelako. Abisua telefonoz ematen zaie medikuei. Alba da analisia eskatu den medikuari, edo erizainei inguruan medikurik ez badago. Emaitzak bidaltzeko prozedura orokorrari itxaron gabe. Aurreko egunetan, pazientaren antzeko daturik ez badago abisatzen da. Antzeko daturik badago ordea, normalean ez dugu abisatzen. Beharrezkoa bada, emaitza egiaztatu egiten da jakinarazi aurretik, lagin berean bigarren zehaztepena eginez. Abisatu aurretik, errore iturri izan daitezken faktorea saldatzaileak hartzen dira kontuan. Laginarekin lotutako arazoak, zainetako kateterretik odola ateratzea, kutsadurak, gaizki aztertutako laginak, bestak beste, edo identifikazio erroreak, bigarren lagin batean analisia egiten proposatuz argitzen direnak. Balizko arazo preanalitiko baten susmoaren aurrean, emaitza hori ez da balio kritiko gisa hartu behar. Gure helburua analisi klinikoen zerbitzuko balio kritikoak jakinarazteko protokoloa eta abisatzeko prozedura aurkeztea da. Donostia Unibertsitate Ospitaleko larrialdi orokorretako, ospitaleko beste zerbitzuetako eta Gipuzkoako osasun zentroetako errutinazko eta presazko analisien balio kritikoen abisuaren maneilua eta taulak zein diren aurkeztuko ditut. Presazko analisiei dagokienez, larrialdi orokorretako analisien balio kritikoen abisua telefono zenbaki honetan egiten da, 93 33 50. Jakinarazpena jasotzen duenak, erregistro horri batean informazio betetzen du. Pazientearen izena abizenak, eta IKK edo ZIK zenbakia, alteratutako parametroa, eta mediku eskatzailearen eta deia egiten duen laborategiko arduradunaren izena abizenak. Era berean, guk informazioa helarazten diogun pertsonaren datuak eskatzen ditugu sistema informatikoan dagokion erregistroa egiteko. Hauxe da presazko analisien balio kritikoen taula. Adibide gisa, presazko analisietan, glukosaren emaitza 40tik berakoa eta 400 gorakoa denean abisatu ohi dugu. Potasioaren kasuan, 2,5tik berakoa eta 7tik gorakoa denean, beti ere laginak hemolisirik ez badu. Hemolisi fenomenari buruz Noeliak hitz egingo du gero. 7tik berako hemoglobina, 500tik berako
neutrofilo eta 20.000-tik berako plaketa balioak ere jakinarazten ditugu adibidez. Errutinazko analisiei dagokienez, ospitaleko zein ospitalez kanpoko errutinazko analisien balio kritikoak abisatzeko telefono direktorioen estekak daude. Osakidetzako zentro guztienak, Donostialdeko esikoenak, Bidasoko esikoenak eta besteak. Demagun, analisi batzuen emaitzen artean, balio kritiko baten abisua pasabar dugula. 7 balioa duen potasio adibidez. Errutinazko analisien kasuan, telefono zenbakia direktorian bilatzen dugu. Pazienteren medikua Aieteko osasun zentrokoa da adibidez, eta bere kontsultako zenbakia lortu dugu. Ari zuzenean deitzeko. Batzuetan arekin hitz egitea lortzen dugu, baina bestetan osasun zentroko beste mediku batekin edo erizain batekin hitz egitea lortzen dugu, berarekin kontaktuan edo harremanetan jartzea lortzen ez badugu. Eta balio kritikoa beste pertsona bati ematen diogu orduan. Hauxe da errutinazko analisien balio kritikoen taula. Glukosari dagokionez, jadanik diabetiko gisa diagnostikatutako pertsonetan edo pertsonen analisietan 40tik berako eta 400tik gorako glukosa balioak abisatu ohi ditugu. Glukosaren emaitza altu dagoen lehenbiziko aldia bada ordea, 300tik gorako glukosa balioa ere jakinarazten dugu. Medikuak bere pazientaren egoera klinikoa ahalik eta azkarren jakiteko, diabetesaren debut kasu bat izaten aldelako. Analisi hauetan, errutinazkoetan, potasioa 2,8tik berako eta 6,2tik gorakoa denean abisatzen dugu lagina hemolizaturik ez badago. Eta 7tik berako hemoglobina, 500tik berako neutrofilo eta 30.000tik berako plaketa balioak ere jakinarazten ditugu besteak beste. Nahita ez jakinarazi beharreko balio kritiko ez gain, gure iritziz, pazientearentzat arrisku larria ekar dezaketen beste balio batzuk ere abisatzen ditugu, aurreko emaitzak, diagnostikoa eta beste irizpide batzuk aintzat hartuta. Egiaztatu beharreko balio kritiko baten aurrean eta errepikapenak luze joko duela uste badugu, behin-behineko emaitza jakinarazten dugu egiaztatzen ari dela ohartaraziz. Normalean emaitza antzeko ematen duelako eta medikua jakinaren gainean egon dadin pazientea lehenbailen ospitalera bidaldezan. Balio kritikoak azkar jakinaraztea erabakigarria da osasun arreta egokia bermatzeko eta espero ez diren emaitzak oharkabean ez pasatzeko hurrengo kontsultar arte. Alabaina, balio kritikoak telefonoz lankidei komunikatzea ez da beti erraza izaten. Gehienetan arazoak izaten ditugu, ez dugulako medikuarekin kontaktuan jartzea lortzen eta eguneroko burausta izaten da guretzat. Telefonoan denbora dezente galtzen dugu eta askotan etxita bukatzen dugu balio kritikoa ezin izaten dugulako eman edo denbora asko pasa eta gero lortzen dugulako ematea. Gainera bitartean beste zereginetan segi behar dugu eta telefono albo batera utzita. Larrialdi orokorretako zerbitzuarekin prestatutako protokoloak onura ekarri digu, beti telefono zenbaki bera erabiltzen dugulako abisu hauek emateko. Gainera, analisi eskatzen duen medikuak, behin balio kritiko hori badago, emaitza atera bezain laster jakiten du. Denbora luzea aurreztu dugu horrela, eta honek pazienteen osasunan eragin positiboa izan du. Gure helburua lehen arretarekin ere antzeko zerbait lortzea da, baina badakigu ez dela erraza izango, osasun zentro asko dagoelako. Proposamenak entzuteko prest gaude eta ea denon artean bultzada bat ematen diogun gai honi. Guztion lankidetza funtsezkoa da. Eskerrik asko. Galderaren bat, norbaitek egin nahi aldu, nik bestela bai egingo diot, bainati. Oso interesgarri iruditu zait proposamen hau, guk ere askotan egoera hori bizi izaten dugulako, ez? Gaixo bat etorri gaizki eta zai egon, eta askotan ordenagailuaren aurrean jarri eta behin da berriz freskatu analitika eta borobiltxoa saldu eta berriz bota eta berriz borobiltxoa saldu eta alderantzizko bidea egin alditeke. Hau da, guretzat analitika guztiak ez dira berdinak. Iristen zaizkigu pazienteak eta guk denei premizko analitika bat eskatzen diegu, arratzaldea delako eta premiz dihoa zelako. Baina danak ez zaizkit berdin interesatzen. Lehentasuna emateko biderik bada, deitu nezaket esan, paziente honetan bereziki interesatzen zaizkit hemoglobina, kreatinina eta potasioa. Bereziki interesatzen zait pH-a, bikarbonatoa, hori azkarrago egiteko biderik bada?
analisian determinazio bakoitzak bere denbora du. Bai. Ez? Bere denbora du, gero ere, eguneko orduen arabera ere, ez da berdina goizean analisak egitea edo arratsalde edo gauean egitea, ze goizean volumen handiago izaten dugu, orduan volumenaren arabera ere gehiago tardatuko du edo gutxiago tardatuko du lagin bakoitzak, ez? Emaitza lortu arte. Egia da, abisatzen bada, batez ere ospitale mailan ari zara, noski, abisatzen bada paziente honi ateratzen zaio lagina guretzat presazkoa bada, premiazkoa bada, guk ere premiaz edo landu dezakegu, eta ordu erdi beharrean 15 minutuan lortzen baditugu emaitzak, hori ere landu daiteke eta elkarren artean edo koordinatzen bagera lortu dezakegu hori. Eta honi buruzko bide bat edo zirkuito bat egiteko moduri balegoke, hau da? Ez? Guri interesatzen zaigunean paziente baten analitika bereziki egitea edo balio hauek jakitea edo hori komunikatzeko biderik bada, hau da? Alderantzizkoa egina dago, ez? Nik ez nuen ezagutzen, eskerrik asko aurkezteagatik, gure zerbitzuko telefono bat ere emango nizuke, bideratzeko berehala eta egiteko, ez? Hau da, ibili beharrean telefono guzti deika, telefono bakarrean, egin dezakegu. Baina gauza bera, ez? Bada modu bat alderantzizkoa egiteko? Nik laborategiko ze telefonotara deitu beharko nuken, esateko halako pazienteren analitika bereziki interesatzen zait, eta gainera koagulazioak behar bada, ez duen beste presarik, baina hemoglobinak bai, edo plaketak bai, edo ez dakit kreatininak bai. Hori egin liteke? Bai, egin liteke, nien naiz pertsona hori erabaki behar duena, edo emateko gaitasun hori daukana, baina bai egin daiteke. Egila da ere, igual da ere, bueno, esken, igual naiz egokiena hori izateko. Nik uste dut, hemen badakit laborategiko oso pertsona gutxi daudela, badakit Noelia ez da parte ere Joserra ikusten dut. Gertatzen da, nik ustea dago laborategia oso itxita egon garela borde askoan, eta igual zabaldu bar garela beste zerbitzetara eta beste osasun zentretara. Agian azalpen asko eman daitezke eta koordinazio hori bilatu. Uste dut, gu prest gaudela, ez? Gu prest gaude, telefono zenbakiak emateko, informazio emateko, eta zuek ere gehiago deitzea guretzat gustagarri izan daiteke. Eta azkenean ere, esplikatu dut, azkenean hori ere pazienteentzat onura ekartzen duelako. Zondo. Beste galdera bat da? Ez dakit lehen mailako baten bat dagoen hemen. Bueno, panel kliniko bat daukagu, ezta? Eta hor, oinarrizko baldintzak bermatuta dauzenean, hau da, medikuak edo profesionalak ja kupo bateri atzikita gauzenean, egunero aukera daukagu, eta nik oin barneratu dut hori nire eginean, jakinarazpenak begiratzeko. Ikusten dugu analitikak. Eta orduan hor ikusi aldugu ea zehozer balore kritikoren badauen, eta bizteratzen dugu eta listo. Eta hori oso lagungarritxe da egunerokuen guretzako. Eta, esan, dana dela niri telefonoak eta bar, asko laguntzen doztala. Uatik telefonoz deitzen gaitu eta askotan urgentziara jundako paziente bat da, edo espezialista baten analitika da, baina gero beti rebotatzen dau gurean. Eta ni abisatzen nabie, balore hoiekin, eta eskertzekoa da. Eta alderantzizkoa, nik zuk hori hematologia eta biokimika saritu zara, baina mikrobiologian bai asko botatzen du telefonotik. Azkenengo zatzo, sartu nintzen panel klinikoan, eta bazan diarrea bat, odol diarrea bat, eta mikron ikusi naban ekolin tosina enteromorragiko bat zan, ekoli enteromorragiko bat zan, eta zan diarrea beruzko bat, odolakin, eta mikrora deitu naban, eta arekin itzegin naban, hau da, bai, bialdu dugu, eta ni pentsatu naban daztozta zuea bizau. Baina hori ez, telefonoa eta elkar komunikazioa oso importantea da. Eta panel klinikoarena guretzako oso lagungarria da. Beste galderarik, ekarpenik, gai honen inguruan esateko zerbait baldin moduko zue? Bueno, nik ere laboratorioan egiten den lana, Beñatekin eta Noeliakin ikusten naiz.
Orduan, bueno, jendea pizkat esplikatzeko. Analitikak, bueno, dena dakizue, daudela rutinakoa eta urgentea. Baina guk laboratorioan aparte dauzkagu, bueno, eta preferenteak bezala ezagutzen ditugunak. Orduan oraingoz mailaketa hori da, rutinakoa dan, preferentea dan, preferentetan sartzen ditugu zerbitzu onkologiako zerbitzua, hematologiakoa eta zainketa intensiboen unidadea. Orduan, geho daude urgenteak dianak, zerbitzu guztietatik eskatu daitezkenak, eta primariatik eta iristen zaizkigunetan da, preferente bezala ere bidaltzia dago, eta bueno, ere lehentasuna ematen digu. Orduan, analitika horiek sartzen dira blokean, ez daki nola egin dezakegun, bueno, agian pentsatu daiteke zerbait, baino adibidez, ubikoak sartzen zaizkigu preferente bezala, ez balima da urgentea eskatu ezuela ere. Orduan, urgentea sartze balima da analitika bat, hor eskatutako parametro guztiak azkar bideratuko ditugu, urgente bezala, lagin hori danen aurretikan jungo da, lehentasuna emango zaio, eta ia parametro guztiak aterako dira modu berdintxuan. Badaia parametro batzuk denbora gehiago behar dutena, baina bestela denbora berdintxuan dauzkazu ia parametro guztik. Ez dakit, asko irabaziko genukeen parametro batzutan, ez dakit, transfusioetan adibidez, badukagu ez urgentea bizik eta oso urgentea, extrema urgentzia ditzen dieguna erderaz. Orduan, ez dakit hoi analitiketan parametro batzutan jartzia egongo litzateken, da zerbait aurreatzia egongo litzateken. Seguruna oso gutxi aurreatuko genuke. Baina, bueno, akaso validazioan ere jarrileik parametro horiek eta lehenago agertzeko medikoari validatzeko, ze validatu arte, zuek ez dituzu ikusten. Igual analizagailuak egin duia analitika hori eta geho medikuok validatu egin behar dugu. Orduan, validazioarako igual lehentasun gehiago eukitzeko, igual konfiguratu daiteke parametro horiek urgenteak ez, baizik oso urgenteak izatea, bueno, ez dakit, pentsatzeko gauz bada. Ez dakit, adibide bada, Erainongo guardian emakume bat iritsi zitzaigun, berak litio hartzen zuen etxea eta klinikan neurologiko batekin. Eta kontua zan, litioa zan, edo eskaner batekin. Ez? Guri litio balio horrek dan aldatzen digu, ez? Eta litioaren zaila hon biharra daukagu, iritsi bitartian, ez? Guk analitika guzti hortatik, izan dezakegu, niri benetan, ez, presaduna litioa da. Ze hemoglobina dun, ez zait berdintzaik gero jakingo dugu, ez? Olako zerbait balitz, horrek denbora irabazten mentza lagunduko liguke, ez? Gertatzen dena da, dela parametro batzuk denbora dezentea. Bere martxa dutenak. Hoi da gehiago eskatzen dutenak. Bai. Iktusakutuen kasuan, konsideratzen da superurgentea deitzen dena, orduan gu telefonoz deitzen genuen eta deitzen ziguten askarrago validazioa aurrenengo egiten zena, beti zen hemogramarena jakiteko, guretzako interesatzen zaiguna plaketa eta INR-a zen, eta hori egiten ziguten bai Iruñean eta baita Bartzelonan San Paun, eta hori azkartu egiten zuen, eta zen bakarrikan iktusentzat eta bihotzeko entzat, zegoen protokolo espezifiko bat. Osondo, eskerrik asko bainat, eta parte hartu dezuten danoi. Iritsiz da Miren? Bale, zure txanda Miren. Bueno, berriz aurkeztuko dut, baina izenburu hemen daukazue, Downen sindromean, Alzheimerren gaixotasuna ikertzeko euskal ekimena, eta Miren Altuna izango da aurkeztuko duna. Helburua azken finean proiektu hau zabaltzea da, ez? Down sindromearen inguruan aldaketa asko egon dira azken urteotan, zorionez bizi itxaropenaren igoerari gehiturik, eta honek osasun arazo ezberdinak ekarri ditu. Eta zer gertatzen da orokorrean gizartearen zati handi batek ez dakiela eta baita ere osasun langileen artean ez jakintasuna badagoela erronka berri hauen aurrean, ez? Orduan, deno dakigu Down sindromea dela ez gaitasun intelektualaren lehen arrazoia,
badakigu era berean, ez, bere intzidentzia kasu berriena gutxitzen ari dela gure gizartearen baitan, ez aldiz Latinoamerikan non gehitzen ari den, izan ere hemen bizi ume izateko adina areagotzen ari gara, eta kontuan izan behar duguna da kasu gehienak trisomia osoak diela, kasuen 96, baina adibidez zahartze prozesuari dagokionez ez dakigu izan ordez trisomia oso bat, mosaizismo bat edo translokazio bat izateak eraginik baduen ala ez duen. Zer dakigu Down sindromearen inguruan? Deno dakigu bizitxaropena ikaragarria onditu dela, ikusi besterik ez dago, 80. hamarkadaren hasieran, 35 urtekoa zela, bataz besteko beraien bizitxaropenan gaur egun 63 urtekoa denean Europar Batasunaren baitan. Eta zer gertatzen da, gero eta gehiago ditugula 40 urtetik gorakoak, eta gero eta gutxiago ditugula 18 urtetik berakoak gure gizartean. Eta beste kontua izan behar duguna da, orokorrean Down sindromea duten pertsonak goiztiarrago zahartzen diela. 21 urte kalkulatzen da goiztiarrago zahartzen diela. Deno dakigu zahartze prozesu hori goiztiarra dela eta bereien kasuan zahartzeari loturik dauden osasun arazo batzuk goiztiarrago agertuko dira edo modu ezberdinean edo sarritasun gehiagorekin agertuko diela. Zentzu hortan tiroidesa 40%ak dauka hipotiroidismoa. Eta are eta larriagoa dena eta orokorrean aztertzez dena 70%ak loaldiaren apneak gradu moderatu edo larrian dauzka. Eta honek eragin zuzena dauka eta tratamentua oso eraginkorra eta oso ongi toleratua da. Beste osasun arazoen artean oso garrantzitsua izan ohi da askotan sintoma afektibo konduktualek izaten dituzte ez dienak egoki tratatuak izaten edo askotan zuzenean botika ez egokiekin tratatuak izaten dienak eta hortaz ondorio larriak eragin ditzazkeenak. Era berean kataratak eta beste ikusmen eta entzumen arazoak goiztiarrak izaten dira eta askotan ez dira egoki hartatzen. Eta nola ez Alzheimerren gaixotasuna. Zergatik 2013 urtetik Down sindromea konsideratzen da Alzheimerren gaixotasun genetiko ohikoena. Zergatik izan ere 100ak 40 urte dituenerako Alzheimer gaixotasunaren zantzuak izango ditu 40 urterako bere garunean. Orduan, zergatik, 21. kromosoman dagoelako gen bat, deitzen dena proteina, amiloide proteinaren aitzindaria daukagu bertan, eta badakigu 3. kopia bat izatea, proteina honena, gen honena nahikoa dela Alzheimerren gaixotasuna garatu ahal izateko. Datu hauek dira Bartzelona eta Cambridgeko kohortekoak eta ikusi dezakegu grafikoan horlegizageri dena da, esango genuke narriadura kognitiborik ez dutenak edo Alzheimerrari loturi bentzat ez dutenak, urdinez esango genuke dementzia aurreko fasean edo narriadura kognitibo arinean daudenak eta alderantziz gorriz ikusten dituguna dira dementzia fasean daudenak. Honela ikusten dugu 40 urterekin ez diela inbeste dauzkatenak narriadura kognitiboa Alzheimerren baitan, baina alderantziz 60 urtetik gora 80ak jada dementzia badaukala Alzheimerraren baitan. Eta ondokoa da grafiko bat datuak diela Bartzelona eta Estatu Batutakoak ikusteko gaur egun zalantzari gabe Alzheimerren gaixotasuna dela arrazoi nagusia, heriotza arrazoi nagusia populazioen baitan. Diagnostikatzeko ditugun tresnak berdin-berdinak dira, gainerako gizartearekiko alderatuz gero, eta kontuan izan behar duguna da azterketa neurologiko eta neuropsikologiko espezifikoak egiteko gaitasuna. Eta hortan ekimen ezberdinak daude Europa mailan eta Estatu mailan orain arte Bartzelonan bakarrik zegoen. Bartzelonan 2013an bertan hasi zen ekimen bat Fundación Catalana de Síndrome de Down eta San Pau ospitalaren artean, eta bertan eskaintzen da Kataluniako sistema publikoaren baitan 18 urtetik gora dituzten Down sindromea duten pertsona hori bisita neurologiko neuropsikologiak urtean behin, ongi dauden bitartean, eta gero 6 edo 3 hilabetean behin Alzheimerren gaixotasuna garatzen denean. Katalunia guztirako eta zabalik zegoen orain arte estatuko jende guztiarentzat. Eta 2022an, gu hemen Zita Alzheimer atzegi eta Goianetxe Fundazioarekin elkartu ginen, eta pixkanaka goaz gauza ezberdinak lortzen, Gipuzkoako aldundiaren laguntza jaso dugu, eta baita ITB maratoiaren bitartez, bi ekimen ezberdin abian jartzeko, eta gutxinez 140 pertsona Down sindromea dutenak hartatu ahal izateko aurten urtean zehar. Orduan, momentu honetan, dauzkagun datuak aurkeztu baino lehen, guzti azterketa neurologiko eta neuropsikologiko bat egiten diegu, eta parte hartzea proposatzen diegu, bai, resonantze magnetiko bat eginaz, elektroentzefalograma bat eginaz, puntzio lumbar bat eginaz, eta odol lagin bat ateraz. Ez da froga guztiak egitea ezinbestekoa, hori garbi gera dadila, baina noski, beharrezkoa barin bada diagnosirako, erabiltzen dugu, oraindik eta garrantzi gehiagorekin.
momentu honetan, eta ja datuak gehitu ditugu, baina ja helburuaren erdia baino gehiago lortu dugu, eta gehienak noski gipuzkoarrak dira, baina ja baditugu geroz eta gehiago, eta hori nabarmena ditu ze aste honetan izan ditugu 8 bizkaitar, osea, handitu zaigu portzentai hori da. Batez ere, sintomak izateko adinaren arriskuan daudenak, eta larriena eta gutzako oso nabarmentzekoa da, 46ak zarantzari gabe, Alzheimerren gaixotasunaren zantzuak zituen, sintomak, eta 10% bakarrik zegoen diagnostikatuta. Eta oso larria da. Ze familia asko joanak ziren osasun arretara, eta ez zitzaien diagnostikoa egiteko frogarik eskaini, ez da tratamenduri jarri ere. Eta baditugu kasuak, ze tratamendua ditugunak sintomatikoak dira, baina sintoma afektiboen baitan, Down sindromearen baitan, oraindik eta mesede handiagoak daude, ez Down sindromearekin alderatuz gero. Hortaz, ondorio moduan, Alzheimerren gaitza da Down sindromearen helduar hori loturiko osasun erronka, badakigu Alzheimerren baitan epilepsiaren arriskua areagotzen dela eta baita loaldiaren apneena ere, biak goiztiarki diagnostikatu tratatzea ezinbestekoa da, eta garbi izan behar deguna da, Down sindromean ikertzea bete behar badelako garaia beraie jarri ditzagun ikerketaren ardatz nagusi, eta berau ez egitea bazterkeria modu bat dela. Eta eskerrik asko guztiei. Mila esker Miren, galderaren bat, ekarpenen bat, norbaitek entzulen artean. Nik lehenik eta behin eskerrak eman, zenik beti Downen sindromea lotzen nuen kardiopatiarekin, ez? Niretzat zerbait baldin bazen, beti zen gutxi egitasun mitrala, ez? Komunikazioak, interventrikularrak, bihotzeko konplexutasunak, eta ez nuen alderdi hau ezagutzen beintzaten beste, edo zerbait entzuna banuen, baina ez nuen ezagutzen honi buruzko konturik, ez? Kontuan izan da, Alzheimerrarentzat momentu bentzat tratamendu gutxi daukagula, ez? Edo aukera gutxi ditugula, zer eskaintzen da, hau da, eta gero Downen sindrome duten pertsona hauen berezitasunarekin, ez? Hau da, zaila baldin bada Alzheimer bat izatea etxean, ez? Downen sindromea izan eta Alzheimerran duenarentzat zerbait berezirik bada? Tratamentu baldetik berezitasun handirik ez dago, dakigu eskuragai ditugun barribastigmina eta donepezilo guzti hauek sintomatologia afektiboa mesede handiagoa dutela Downen baitan, eta ez dakigu benetan arrazoia zein den, eta batez ere sintoma psikotikoen arriskua asko gutxitzen dute Down sindromearen baitan, goiztiarki jarrizkero, dementziaren aurretik, eta gero era berean asko aldatzen dena da epilepsiaren jarraipena oso aktiboa egiten dugu. Orduan, orokorrean miokloniak izaten dira, mioklonia normalean besoetan dageri dienak oso xumeak izan ohi dira, eta garbi dago hori goiztiarki diagnostikatu eta tratatuz gero, benetan gaixotasunaren jarraipena oso ezberdina izan litekeela, askoz ere mantsoago joatearena. Eta pentsatu behar da gaixotasunaren sintomak hasi eta heriotzara arte Down sindromearen baitan gaixotasunaren iraupena erdia dela. 15 urte izan ordez, 7 urte ingurukoa izan ohi dela. Eta gero honek aldatu dezake baita ere paziente hauekin zer egiteko jarrera, ez? Guk pandemian izan dugun erronka handienetako bat da, ze pazienteri eskaini benetan arnazketa mekaniko eta zein egin eta zein ez, izan genituen 4 Down sindrome. Bai, ez azken fina, badakigu Down sindromearen baitan horreztitut jarri, baina daude sistema immunitarioaren ere milaka ezberdintasunak, azken fina 21 kromosoman daude immunitateari loturiko gen pila bat, eta hortaz beraiek infekzio arriskularria handia dute, eta gero beraiek bedakiten bezala, arnasketarikin arazo handiak dituzte, beraien arazo anatomikoak barne, ez? Orduan, printzipioz, narriadura kognitibo arina denean, eta horregatik diagnostikatzen denean, ez luke arazorik egon beharko, eta adibidez Bartzelonan San Paune izan genitun kasuak, eta etzen arazorik izan. Ja, dementziaren fasearen baitan ez nuke jasartuko, ze orokorrean 4 urteko bizi itxaropena izango litzake, eta normalean hobetzeko aukera txikia izango litzake horrelako gauza baten ostean. Eskerrik asko, baina badiotonek behar bada pazientearen historian jasota beharko lukeela, ez? Printzipioz egiten duguna da txostena osatzen dugu, eta deneen kasuan beti famili medikuari eramateko eskatzen diogu, eta bagabiltza lanean, ea etorkizun batean, Katalunian egin zen bidea Anesen Fundazioen artean, eta azkenean sortu zen Kataluniako sisteman sartzea, nire nahia izango litzake, hango modeloa hemen ezarri alizatea zenean. Oso ondo. Norbaitek zerbait gehiago esan nahiko luke, osatu? Ni galdera badaukat. Lehen esan duzu, Down sindromea kromosomikoa izan laiteke, bai?
hogeita bat kromosoma hori errepikatuta, translokazio bati buruz izan daiteke bai, eta mosaizismo bat, Bai. bale, genetika arloan adibidez. Bai. Orduan, esan dezu, bueno, trisomia dela 196 uste dut esan Bai, duzula. hala da bai. Vale, hala ere, pentsatu dezue desglosatzea 3 kasu horietan ea Alzheimerra intzidentzia berdina duen ala ez? Bai, Europa mailan dago konsortzio bat izan duela Horizon 21 eta bertan parte hartzen ari dira 9 entitate Bartzelona baita, eta momentuz oso gutxi daudel odolaginak eta dituztenak, baina momentuz badirudi ez dagoela aldaera nagusirik arriskuari dagokionez. Egon liteke adinari dagokionez, sintomak lehentxeago beranduxeago astearekiko, baina penetrantzia gaixotasunarena badirudi berdina dela. Beste zerbait? Eta nik azkeneko bate barkatu latoso banez, baina ikusi da Downen sindromea gaur egun, ez? Hiperestimulazioarekin edo iritsi litezkeela, ez? Maila denak ez diena berdinak izango, baina badira ikasketa aurreratuak dituztenak ere. Horrek eragiten dio Alzheimerraren garapenari? Ez, garbi daukaguna da, ez gaitasun arina izan edo ez gaitasun larria izan, ez dagoela aldaketarik. Sintomak asteari dagokionez. Badirudi alderantziz egon litekela aldaeraren ban narriadura kognitibo arinetik dementzia fasera pasatzeko denbora luzatu ote litekena, baina genek ikaragarrizko influentzia daukate. Genetikarena oso piso handia da, zoritxarrez. Oso ondo. Bai. Bueno, oso polita izan da komunikazioa, miren, zorionak. Ez, eta guztaua eta sarrerako zuk egin dozuna hausnarketa hori, ez da? Lehenengo munduko miopia honen inguruan, ez da? Hemen gero eta gitxiago ikusten da, baina hirugarren du hortan, gero eta gehiago dago, ez? Bai, hori nabarmena zen adibidez Katalunian, ez, etortzen ziren gazte asko, ziren Latinoamerikatik zetozenak, pila bat eta oso nabarmena zen, ez? Eta bai, aldaketa hori badago, baina era berean orain kontuan izan behar da, adibidez Fundación Catalana de Síndrome de Downek ide bat egiteko dauzka 3.500 Down sindrome dituzten pertsonak beraien baitan, eta momentu hontan 170 urte digora dituzte. Baina gehienak dituzte 55 urtetik bera. Hortaz, datozen 10, 15 eta 20 urteetan arazoa ikaragarria izango da, ez? Hori kontuan izan behar dugu. Bueno, mila esker miren. Zauei. Eta bueno, urrengo komunikazioa, gripearen aurkako txertaketa, datuen bilakaera COVID garaian, eta egileak dira, Uxune Apalategi Gomez, Maialen Berridiagirre, Anetoren Alertxundi, Amaiur Trantxe Otxandorena, Eva Maria Rua Portu eta Jose Antonio Aldanondo Abilondo. Kaixo, egunon, ni Maialen Berridi naiz, eta familia medikoa naiz, eta orain Gipuzkoako familia eta komunitate harretako irakaskuntza komunitatean nago teknikari gisa, eta erizaintzako eta medikuntzako familia eta komunitate harretako espezialistekin lan egiten dut, eta lan hau sortu zen, hain zuzen, beraiek Egoiliarraldian egiten duten ikerketa proiektuarekin lotuta, sortu zen ideia bat Alegiko osasun zentroan. Orduan, ni nator aurkeztera, baino beste guztiek parte hartu dute batez ere hasierako fasean, eta nik egin dut batez ere bigarren zatia orain azalduko dizuedan bezala. Hau sortu zen COVID garaian, hasi zenean COVIDaren txertaketa, ikusi zen jendeak bazuela txertatzeko gogo handia, eta hipotesia sortu zitzaiguna izan zen, ea horrek ere eragina izango zuen gripearen txertaketa kanpainan, baita ere txertaketa estaldura hori areagotzea. Pentsatu duen, jendeak agian beldur horrekin areagotuko zuela txertatzeko gogoa. Eta orduan, hasiera batean aztertu zen 2020ko txertaketa kanpainan, ea aldaketarik bat zegoen 2019koarekin. Hori izan zen Egoiliarrekin batera egin genuen lana, eta orain aurrekoan ere gomendatu zidaten zergaitik ez jarraitu lanarekin, eta ikusi zer gertatu den azkeneko urteetan, eta egin dudana izan da, berriro ere datuak eskatu eta aztertu 2021 eta 2022 urteetako kanpainetan. Ikusteko ea bilakaera hori nola izan den. Eta batez ere datuak izan dira Alegiko osasun zentroko datuak, baita ere Donostialdeako esiko datuak hartu ditugu, baina batez ere Alegiko osasun zentroko datuekin landu dugu lan hau. Orduan, helburu nagusia hori izango litzateke,
2019 eta 2022 urte bitarteko txertaketa kanpainetan datuak alderatzea, ikusteko ea joera horrek bilakaeraren bat izan duen eta lotu daitekeen ere COVID-arekin edo zein eragina izan duen, eta pixkat ere lotura hori bilatzeko egin genuen bigarren mailako helburu batean galdetegi bat telefonoz. Eta 65 urtetik gorako pertsonengan, hau da, aztertu ditugun pertsonak izan dira txertatzeko indikazioa daukatenak. 65 urtetik gorako pertsonak eta baita ere 65 urtetik berakoak, baina beste gaixotasunengaitik txertatzeko arrisku faktoreak dituztenak eta txertatzeko indikazioa daukatenak. Eta bigarren mailako helburuan egin genuen 2019an txertatu ez zirenak, baina 2020an bai, deitu genien telefonoz galdetzeko zein izan zen txertatzeko arrazoia. Aztertu genuen Alegiko Osasun Zentroan zintzuk izan ziren txertatu zirenak 2020an eta 2019an ez, eta deitu zitzaien telefonoz galdetzeko hainbat arrazoien artean ea ote zegoen zein izango zen beraiek txertatzera eraman duten arrazoi nagusia. Orduan, batez ere lehengo helburuarekin lotuta behaketa azterketa deskribatzailea izan da, eta inklusio irizpideak horiek izan dira txertatzeko indikazioa duten pazienteak. Eta hartu ditugu, OBI plataformaren bitartez, datuak hartu ditugu eta datu horiek aztertu ditugu ikusteko zer gertatu den txertaketa kanpaina hauetan. Eta gero esan dudan bezala, azkenean 109 pertsona elkarrizkatu dituen telefonoz. Hauek dira, jarri ditut emaitzak modu desberdinean, zuek ikusteko, gero taula batean azalduko ditut, baina hauek dira baita ere ikusteko, Alegiko Osasun Zentroan ez dago hainbesteko lagina, eta pixkat datu absolutuak ikusteko gero gehiago ibiliko naiz estaldura portzentaiekin, baina pixkat ere datua orokorrak ikusteko, atera nahi nuen taula hau lehenbizi, eta hor ikuste dituzue poblazioak izango ziren 65 gorako pertsonak, diabetikoak, baita ere bihotzeko arazoak dituztenak eta ordunak, eta baita ere epokak. Eta orduan jarri ditut hor Alegiko datuak, lehengo hilaran eta bigarren hilaran Tolosaldeako esiko datuak dira. Izango zen, ezagite ikusi daitekeen, zutabe honetan, zintzuk egongo ziren deituta txertatzera, edo zintzuk izango zuten txertaketa indikazioa, eta gero besteetan zintzuk izan diren zenbaki absolutuak txertatu direnak. Hemen ikusten da, 2020 urtean ikusten da igoera bat egon zela txertatu ziren pertsonen artean, eta gero joera hori beranzkoa dela ikusi dugu hurrengo urteetan. Hemen jarri ditut estaldura portzentaiak, ez dut aipatu, baina gomendatzen den estaldura portzentaia 175tik gorakoa da, hau da, lortu beharko zen estaldura helburua izan beharko zen indikazio hauek daukaten pazientek 175tik gora txertatuak izatea, eta hori ikusten da ez dela betetzen, bakarrik beteko da, gero 2020 urtean bihotzeko arazoak dituztenengan, baina 2019 urtean estaldura mailan oso baxua zen gomendatzen denarekiko. Hemen ematen dizkizuet orduan portzentaiak, zenbateko portzentaian egon ziren txertatuak pertsona hauek, eta ikusi dugula, hori izango zen, zenbat areagotu den portzentai hori. Hau da, 65 urtetik gorakoetan 10% gehiago txertatu ziren, 2020an, 10% gehiago baita ere 2021an, eta 5% 2019koarekiko ari naiz egiten denbora guztian. 2022an. Orduan, ikusten da, indikazio guztietan, goranzko joera bat 2020 urtean, eta gero pixkat beranzko joera hori hurrengo urte hauetan. Eta hemen nabarmen gora egin zuena izan zen batez ere bihotzeko arazoak dituzten pazienteenak 50%an egin zuen gora, eta hori izan zen baita ere gomendatzen den estaldura portzentaia gainditu zuen bakarra. 80%ra iritsi zelako. Hau da, emaitzak aurkezteko beste modu bat iruditzen zaidala agian hobeto ikusten dena, eta hauek urdinez daudenak 2019ko txertaketa estaldura portzentaiak dira, 2020koak daude gorri honetan, gris honetan 2021koak eta horian 2022koak. Eta hemen ikusten da hori nola egon den gorakada bat, baina berriro beranzko joera dagoela dirudi. Diabetes kasuan eta bihotzeko arazoa dituzten kasuan egon zen gorakada nabarmenena, eta bai esan behar da adibidez Alegiko Osasun Zentroan diabetesa daukaten emakumeek lortu izan dutela estaldura hori 175tik gorakoa izatea. Emakumeen kasuan bakarrik lortzen da, baina emakume eta gizonak elkartuta 161,4 iritsi zen estaldura maila. Eta, hori bihotzeko arazoa dituztenean 184 iritsi zen, baina batean hurrengo urteetan ikusi da berriro jatorrizko mailara jetxi dela.
haurdunen kasuan gorakada bat egon zen, baina berriro, itzultzen ari gera 2019ko portzentaietara. Ikusi beharko da bilakaera hau nola joan, eta ea zein izango den etorkizuneko bilakaera, baina badirudi joera dela 2019ko datuetara bueltatzea, bai Alegiko Osasun Zentroan eta baita ere Tolosaldeako esian. Gero bai esan behar da baita ere, Alegiko Osasun Zentroko portzentaiak altuagoak izan direla esiarekiko. Baina, baita ere poblazioa txikiagoa da, eta horrek ere izan dezake eragina uste dugu lortutako emaitza horietan. Eta gero, bigarren mailako helburuari dagokionez, aztertu genituen ze pertsonak txertatu ziren 2020an 75 urtetik gorakoak 2019koekiko, 130 pertsona ziren, eta lortu genuenak elkarrizketatzea 109 izan ziren. Horien artean, galdetu genien zein zen txertakatzeko aukera hartzeko arrazoia zein izan zen, zergatik txertatu ziren urte horretan, eta 74,22 esan zuen bai ematen ziola bildurra COVID-19ak eta gripeak hartzeak sortu zezakeen eragina, eta bildurra hartu zutela COVID-19en ondorioz, eta horregatik aurten bai, edo urte hortan bai, erabaki zutela txertatzea. 40% gainera esan zuten, beraien familia medikuak edo erizainak gomendatu izana txertatzeak ere eragina izan zuela, eta bestalde, 79% naiz eta arrisku faktorea izan, eta txertatu izan, berez ez zuten beraien burua arrisku biztanleritzat hartzen. Baina urte hortan bai apostua egin zuten txertoaren alde. Eta, horrekin ondorioak izango lirateke, 2020 urtean, dirudi gripearen txertaketa kanpainaren parte hartzeko egunekoa gora egin zuela, batez ere bihotzeko arazoak dituzten pertsonengan, eta hurrengo urteetako kanpainetan, estaldura portzentai hori beranzko joera izaten ari dela. Edo nola ere, gaur egun ez da lortzen, gomendatzen den estaldura maila 75%ra iristea, eta galdetegia egin degunetan, COVID-19arekiko beldurrak eragina asko eragin du griparen aurkako txertoa hartzeko erabakian, eta horrekin gure hipotesiarekin bat dator lortu dugun emaitza hau. Eta hori da, eskerrik asko. Mila esker Maialen, galderaren bat, komentarioaren bat, jendearen artean. Mikrofono hartuko dut bati, bai. Bai, nahi badezu. Haurdunaldiko datuek harritu nautela. Ez, txertatu izana? Bai. Ikusten da, egia da, gero datu absolutoetara joaten bazera ez daude hainbeste pertsona, ez? Agian da, pertsona gutxien dagoen hemen ikusi dut, jarritut 37 zeren egia da ordunaldiak Alegiko Osasun Zentroan izan daitezke 19an ziren 27, 37 haurdun zeudenak eta 22an 40 eta gero egon dira urte batzuk, egon direla igual 28, 29, eta ere ene txikia da eta horri igual eragina izan dezake horrek ere emaitza horretan, ez? Eta, egia da ordunen artean txertatzeko joera txikia dela, ikusten da 24koa izan zela, hori da, 2019an pixka bat igo zen, 2000 eta 21an ez dakiz gertatu den, baina hor inork ez zuen txertatu nahi izan. Eta gero berriro ere hasierako portzentai horretara bueltatu zen. Hemen ikusten da ere bai, ordunetan agian, hemen ikusiko dugu beto, 2029an enea txikia zen, hori da, 9 ordun zeuden, eta horietatik oso gutxi txertatu ziren. Hori izan daiteke arrazoia. Beste galderaren bat, komentarioaren bat. Ni harritu nau, 176ak pentsatzen dula ez dela arrisku taldeko, ez? Hau da, jendea txertatzen da COVID-a dalako, ez? Hau da, pentsatzen du kanpoko faktoreak bai arrisku dirala, ez? Baina norbeak ditunak ez. Hori da. Ez? Hau da. Nik BGBK badaukat edo kardiopatia badaukat, baina ni ez nago arrisku talde batian, ez? Hori bai, pandemia bat baldin badago, orduan bai, ez? Oda, horrek ere eman lezake, ez? Behar bada, gaixotasun sentsazioari buruzko, ez? Lan handi bat egin behar daukagula osasun langile guztiok, ez? Oda, aurdun bat berez ez dago gaixo, ez? Ez dakigu arrisku talde dago, baina, baintzat, aurdunak bere burua osasuntzu ikustia, ulergarriago izan liteke, ez? Baina ez dakit. Kardiopata batek pentsatzea bea ez dagoela arrisku talde batean degarria egiten da, ez? Bai.
Bai, segurazki hori izango da ere ez txertatzeko arrazoi bat, ez? Ez pentsatzea beraiek benetan arriskua daukatela gripearen gaixotasunarekin. Eta, bai. Bai. Argiagok izateko nire galdera zen ez bazen izango interesgarriago ikasketa kualitatiboa izatea edo bere jendearen nahiak edo... Bai, aztertzea. Horregatik egin genuen beste galdeketa hori. Egia da, Euskal Autonomia Erkidegoko datuak ere hartu genitula, eta ekarri ditut, nahi bat ez dute ditugu ikusi, baina ez ditugu aztertu hainbeste, baina bai ikusten da joera ere antzekoa dela. Euskal Autonomia Erkidego guztian, eskatu genituen baita ere txertaka, baina hori ere gero guk egin deguna alegin zehazki izan da gero historiak rebisatu. Zeren eta ikusten genuen ikerketa honen muga bat izan zitekela registroarena baita ere. Eta orduan bai ziurtatu gerala batez ere Alegiko Osasun Zentroan txertatuta zeudela ziurtatzea, eta egin dugu jarraipen bat aste-aste txertaketa kanpainan zehar nola joan den areagotzen txertatze hori. Eta orduan Euskal Autonomia Erkidegoko joera ere antzekoa da, eta ikusten da 2020an ere gorakada bat egon dela, eta gero 2021 eta 2022an beranzko joera dagoela. Gero beste ez eta aipatu, baina 2020an gertatu zen gauza bat ere desberdintasun esanguratsua daukana da, lehenago txertatu zela jendea. Txertaketa kanpainako asteetan zehar, normalean estaldura handiena lortzen da 13 edo 14 astean, eta 2020 urtean, 7. asterako ja bazegoen aurreko urteko poblazio berdina txertatuta. Orduan jendeak presa gehiagorekin edo joan zen txerto hori hartzera. Eta hori izan da beste desberdintasun bat egon zena urte horretan. Baina, badirudi, orokorrean ere Euskal Autonomia Erkidegoan datuak antzekoa direla. Beste norbaitek zerbait gehitu nahi du, osatu? Eskerrik asko eta horrengo komunikazioari ekingo dio. Urrengo komunikazioaren izenburua da, odolagin emolizatuak nola interpretatu emaitzak, eta egileak dira Noelia López Barba, Beñat de Alba Iriarte, Edurne Bereziartu Urbieta, María Asunción Vives Almandoz, David Álvarez Nistal eta Adolfo Garrido Txarkoles. Kaixo egunon, Noelia naiz, 4. urteko egoiliarra Donostia Unibertsitate Ospitaleko analisi klinikoen zerbitzuan. Madrilgoa naiz, baina euskara ikasten ari naiz, eta pasaden urteko biltzarrean, eskerrik asko, pasaden urteko biltzarrean komunikazio bat aurkeztu nuen, eta oso esperientzia polita izan zenez, aurten ere egitea erabaki dut. Gaur emoliziari buruz hitz egingo dugu. Laborategian oso ohikoa da lagin emolizatuak jasotzea. Eta beraz, garrantzitsua iruditu zaigu emolizia zer den azaltzea. Eta batez ere, nola interpretatu behar diren odol lagin emolizatuen emaitzak. Orduan, hasteko zer da emolizia? Odol laginetako emolizia ematien desintegrazioaren ondorioa da. Zenbait egoeratan ematieak hautsi egiten dira, eta hemoglobina eta beste substantzia batzuk askatzen dituzte. Hemoglobina presentziagatik serumak kolore gorria hartzen du, irudian ikus daitekeen bezala. Emolizia errore preanalitiko ohikoena da, eta zergatik gertatzen da? Normalean, lagina behar bezala ez ateratzeagatik edo manipulatzeagatik. Beraz, odola ateratzea errepikatuz zuzendu daiteke. Eta hori garrantzitsua da emoliziak parametro analitiko batzuen determinazioan alterazioak eragin baititzake. Alde batetik, neurketa metodoan interferentzia eragin dezake. Lehen esan bezala, ematiek apurtzen direnean hemoglobina askatzen dute, eta laginek kolore gorria hartzen dute. Laborategian neurtzeko erabiltzen diren metodo asko
kolorimetrikoak dira, eta horregatik laginaren koloreak interferitzen ditu. Bestalde, hemoliziak analitoa zuzenean handitu edo txikitu dezake. Analito batzuk hematien barruan konzentratuago daude. Eta horregatik hematiek apurtzen direnean plasman askatzen dira. Bere konzentrazioa handituz. Beste analitoak berriz hematien kanpoaldean konzentratuago daude. Eta hematien barrutik likidoa askatzen denean diluitu egiten dira. Eta gainera, hematien barruan badaude analito batzuk degradatu ditzaketen entzimak. Orduan, hori dena aztertzeko esperimentu bat prestatu genuen. Gure helburuak ziren, alde batetik, parametro biokimikoen kuantifikazioan hemoliziaren eragina aztertzea, eta bestetik, hemoliziak eragindako emaitzen interpretazio egokia erraztea. Eta nola egin genuen? Hemolizia artifizialki erreproduzitu genuen. Izoste eta dezizoste bidez, hemolizatu bat prestatu genuen, 20 mililitro odol erabiliz. Eta lortu genuen hemolizatuak 10 miligramo dezilitro hemoglobina zuen. Eta hau zen. Gero bestalde, serum pool bat prestatu genuen, hemolizi, ikterizia eta lipemia indizerik gabeko laginak erabiliz. Pulalikotak prestatu genituen, hemolizatuaren gero eta kontzentrazio handiagoa gehituz, eta paraleloan kontrolalikotak prestatu genituen pula urarekin diluituz. Gero, interes parametroak neurtu genituen, alikuota hemolizatuetan kontroleko alikuotekin alderatuta, eta interferentzia ehunekoa kalkulatu genuen. Eta hauek dira gure emaitzak. Parametro batzuetan interferentzia positiboa ikusi zen. Zenbat eta hemoglobina konzentrazio handiagoa, eta beraz hemolizia handiagoa, orduan eta interferentzia handiagoa. Interferentzia euneko handiena erakutsi zuten parametroak potasioa eta laktato deshidrogenasa izan ziren. Hauek dira ere ezagunenak, baina ez dira bakarrak. Adibidez, transaminasek, alanin aminotransferasa eta aspartato aminotransferasa, trigliseridoek eta kolesterolak interferentzia positiboa ere erakutsi zuten. Potasioa, LDHa eta transaminasak hematien barrutik askatzen dira. Eta trigliserido eta kolesterolaren kasuetan, hemoliziak neurketa metodoan interferitzen du. Bestalde, parametro batzuetan interferentzia negatiboa hauteman zen. Fosfatasa alkalinoan, gamma-glutamil transferasan eta tetroponinan adibidez. Fosfatasa alkalinoa eta gamma-glutamil transferasaren kasuetan, hemoliziak neurketa metodoan interferitzen du. Eta tetroponinaren kasuan berriz, hematien barruan tetroponina degradatzen duten proteasak daude. Eta bukatzeko, glukosak, kaltzioak eta ureak, besteak beste, ez zuten interferentzia esanguratsurik erakutsi. Orduan, gure ondorioa da, garrantzitsua dela, hemoliziak emaitza analitikoetan duen eragina ezagutzea, datuen interpretazio egokia egin ahal izateko. Hori lortzeko, laborategiak interpretazio iruzkinak gehitzen ditu emaitza interferituen ondoan, hemolizi mailaren arabera. Batzuetan, hemolizi maila oso handia denean, emaitza batzuk ez dira ematen. Eta hori guztia, pazientearen osasunean eragin negatiboa izan dezaketen emaitzen interpretazio okerra saiesteko egiten da. Horregatik, funtsezkoa da, mediku eskatzaileek interpretazio iruzkin horiei arreta jartzea eta beharrezkoa denean analitika berri bat eskatzea emaitza fidagarriak lortzeko. Eta, eskerrik asko. Eta, orain galderak badituzue, erantzuten saiatuko naiz, bestela beinatek lagunduko nau, espero dut. Eta, mesedez, opa iezadazue sortea,
bihar bigarren hizkuntza eskakizuna ateratzeko azterketa daukadalako eta pixka bat urduri nago. Eta eskerrik asko. Mila esker Noelia, lanagatik eta baita ere euskaraz aritzeko indako aleginagatik. Ez dakit inork galderarik badun, ekarpenen bat. Bueno, nik bai, bat egin beharra daukat, eta guri beti askotan iristen zaigun arazoa da ez, bidaltzen duzula analitika, eta handik orduta erdira esate dizue, lagina hemolizatua dago, errepikatu. Eta ulertzekoa da, hori errepikatu beharra daukagula. Hori lehenago jakiterik ez dago, da, ezin da orduta erdi, baina lehen jakin, ez? Errepikatu beharra daukadala. Ja, bai, bueno, normalean, emaitzaren ondoan ateratzen da, ez? Orduan, oso ohikoa da lagin hemolizatuak jasotzea laborategian eta agian ezin dugu beti deitu, ez? Ez dakit nola egin dezakegu. Ez, bale, eskerrik asko. Bueno, ez dakit, Bai, bisualki batzutan ikus daiteke oso gorriak iristen diren laginak izaten diren kasutan. Baina beste batzutan, analizagailuan sartu arte eta parametro bakoitza irakurri arte, ez analizatu arte, ez da jakingo, ez? Analizagailutan indizeak ere irakurtzen ditugu, eta indize horiek, ez, hemolisi indizeak bere balioa izan arte, guk ezin ditugu informeetan balio horiek eman. Eta horiek ordu erdira edo ordu betera ateratzen dira. Ordu terdira batzutan ere bai, normalean goizetan izaten denean, edo nola egin daiteke, ez dakit. Denbora murriz daiteke, agian bai. Baina askotan gertatzen da, kasu batzutan. Begiz edo ikusten ditugunean, horiek esaten dugu zuzenean, hemolizatu dago, hau ez dugu analizagailuan sartzen eta baztertu egiten dugu. Baina normalean analizagailuan sartu arte eta igual ordu betera, ordu bat pasa arte, ezin ditugu baztertu. Eta gainera parametro batzuk fidagarriak dira, orduan sartzen dugu aparatuetan, ez? Bada espada. Zondo. Beste galderaren bat edo? Eskerrik asko eta ziur bilarkoa gaindituko dezula. Donostiako Gros auzoko farmazia baten eta lehen mailako arretako profesionalen arteko komunikazio programa, 5 urtez elkarlanean, Ane Otaegi da egilea, eta ez dakit beste norbait ere badan taldean. Bueno, bai, farmaziako elkargokoek lagundu diate, eta osasun zentro desberdinak eta farmazia desberdinak. Baina, orain azalduko dut. Aurrea, piztu favorez mikrofono bestela? Piztua dago, ez? Piztua dago, bai. Oso ondo. Hor, bai. Entzuta? Bai. Izenak hemen daude, 10 da. Ane Otegi Arrazola, Ainhoa Oñatibia Aztibia eta Estibalitzeko hien Etxea Soto. Bai, eskerrik asko. Bueno, egunon, Ane Otegi naiz eta Groseko farmazia batetik nator. Azkeneko 5 urtetan lan egin dugu komunikazio proiektu batean lehen mailako arretako profesionalekin, eta, emaitzak azaltzera nator. Zerekin pasa behar dut? Honekin. Jakingo dezuen bezala, osasunaren mundu erakundeak adinekoentzat lagungarriak diren hirien sare bat osatu zuen, eta Donostia sare horren barruan dago, Donostia Lagunkoia proiektuarekin, eta hau aprobetxatuz, Gipuzkoako sendagaigileen elkarteak udalarekin batera, farmazia lagunkoia ekimena bultzatu zuen. Eta orduan ekimen hontan egin zena da, hiritarrekin hitz egin eta beste profesional batzuekin, jakiteko farmaziak ze ezaugarri izan behar dituen, adineko pertsonentzat lagungarriak izateko.
Eta hemen azaldu zen, beharrezkoa ikusten zala, farmaziaen arteko eta lehen mailako arreta profesionalen arteko komunikabide bat egon beharko litzatekela arazo desberdinak konpontzeko. Eta azken finean, hiritarren osasuna sustatzeko. Orduan, lan honen helburua da 5 urte hauetan ezarri diren komunikazio bidearen eraginkortasuna aztertzea. Baina, baita lehen mailako arretako profesionalekin komunikatzeko bideak ezartzea, protokolo adostu batekin, eta gero, komunikabide hau ezartzea, oztopatu gabe, bai farmazilarien eta bai osasun zentroetako langileen eguneroko lana. Beste helburu bat izango litzateke, identifikatzea zeintzuk diren farmazian aurkitzen diren arazo horiek, eta azken finean arazo horiek konpondu diren edo ez aztertzea. Metodologia nahiko sinplea da, azkenean paziente bat iristen da farmazira eta identifikatzen dugu hor arazo bat. Arazoa larria baldin bada, zuzenean telefonoz deitzen diogu osasun zentroko erabiltzaileak atenditzen dituen zerbitzuari. Batzuetan beraiek konpondu dezakete arazoa, adibidez txartel bat galdu duela norbaitek edo titxaren inguruko dudak baldin badaude, eta bestela pasatzen dio deia medikuari edo medikuari abisatzen dio gero farmazira deitzeko beranduago. Eta kasu gehienetan arazoak ez dira larriak izaten, eta orduan posta elektronikoa erabiltzen da. Posta elektronikoan adierazten dugu nori zuzendua dagoen korreo hori, baina beti bidaltzen da erabiltzaileak atenditzen dituen zerbitzura. Beraiek jasotzen dituzte korreo horiek eta gero berbidaltzen dituzte dagokion mediku, erizain edo gizarte zerbitzuko langileari. Eta guk farmazietan egin duguna izan da, erregistro bat, datu batzuekin noiz egin dugun komunikazio hori, nori zuzendua egondan, nola egin dugun, ze osasun zentrokoa izan den, eta zein izan den arazoa eta konpondu den ala ez. Eta, hauek izan dira azken 5 urteetako emaitzak. Emaitza hauek bakarrik dira Groseko farmazia ontakoak. Orduan, 234 jakinarazpen egin ditugu, gutxi gora bera izango lirateke 70 bat urtean, baina azpimarratu bada 2020 urtean pandemia dela eta 159 jakinarazpen egin zirela. Ia guztiak jakinarazpenen 171 posta elektronikoz egin dira, beraz ez dira arazo larriak izan, eta gehien bat arazoetako 3 laurdenak izaten dira tratamendu falta. Bai, kaxak falta zaizkiola tratamendua amaitzeko, edo batean tratamendu hori berrikusi behar duela medikuak eta pazientea ez da konturatu, eta orduan aurkitzen da kaxari gabe. Hori izaten da ohikoena. Baina gero ere badaude dosiekin zalantzak, tixaren inguruan zalantzak, orain ere hornidura ezak direla eta batzuetan tratamendu aldaketak proposatzen ditugu, edo eta gutxi izaten ditugu, baina oso garrantzitsuak dira, gizarte zerbitzuetako langileetara bideratzen ditugunak izaten dira, bakarrik ikusten ditugun pazienteak oso galduak daudenak, batean diruarekin ez direnak ondo manejatzen, eta hori jakinarazten diegu beraiei. Eta guk egin ditugun 234 jakinarazpen hauetatik 202 Groseko osasun zentrora egin ditugu, baina beste auzo batzuetara ere, gutxi batzuk, Egiara, Intxaurrondora, beti inguruko auzoetako pazienteak izaten ditugulako. Eta egindako komunikazio hauen 182an erantzun positiboa edo arazoa konpondu eginda, ez? Orduan, ondorio bezala, ezarritako komunikazio prozedura modu eraginkorra da komunitateko farmazian sortzen diren hainbat egoera konpontzeko.
osasun zentro bakoitzarekin komunikatzeko erabiltzaileak atenditzeko zerbitzua erabiltzeak kontaktua errazten du eta ez du lehen mailako arretako profesionalen praktika eteten. Eta komunitateko farmaziak lehen mailako profesionalekin kontaktatzeko bideraginkor bat edukitzeak pazientearen medikazioaren eta osasunaren kudeaketa egokia lortzen du. Eta hori da guztia. Eskerrik asko. Mila eskerrane. Galderaren bat, komentarioaren bat norbitek? Galdetu nahi nizun, proiektu hau zuen farmaziako kontu personal bat izan dan, edo farmazia elkargotikan beste farmazia guztietan bultzatu dan gauz badan, Donostiko gauz badan? Hau bultzatu zen elkargoak, farmazilarien elkargoak, farmazia lagunkoia proiektuan sartu ziren farmazietan. Bai? Orduan hor, nahi zuten farmaziak sartu ziren proiektu horretan, eta orduan gero elkargoak antolatu zuenean programa hau, eskaini zen lehenik eta behin farmazia horietan. Gero egia da, Gorosen kasu honetan, 2 farmazia bakarri ginen farmazia lagunkoiak, baina ikusi genunez oso interesgarria zela, guk zabaldu genuen auzoko farmazietara. Eta bidez Gorosen, bai farmazia guztia daudela jakinaren gainean eta askok erabiltzen dutela sistema hau. Baina beste auzo batzuetan farmazia lagunkoiaren barruan daudenak, eta orduan bakarrik Donostikoak okerrez banago. Beraiek erantzun dezakete. Elkargoko lankideak, eta askotan, honetan gaude beti lanean, pentsatzen dugu farmaziak integratuagoa, komunikazioa areagotu egin behar degula, ez? Orduan, Eusko Jaurlaritzarekin beti gaude elkarlanean errezeta elektronikoaren bitartez jartzeko programa hau. Orduan, adibidez Goroseko esperientzia oso aberatsa izan da, zen oso aktiboak dira eta gozada bat. Orduan, ari geha hori ja diseinatzen tresna bat, errezeta elektronikoan sartzeko, eta hau da prozedimentua, eta ja aber lortzen dugun, ja aurrera egiten, eta espero dugu, esaten digute beti urrengo hilabetean, orduan espero dugu pandemiarekin bertan bera gelditu zen, baina aber hori ja farmaziak alditugun komunikatu osasun zentroekin errezetaren bitartez. Ez dakit zerbait gehitu nahi desun, bai. Bueno, eta beste herrialdetan ere dakagu, dakagu nun zabaldu, bai, Donostin guztia, baina ere Oriotzarautz, aia, bai, dauzkagu ere Gipuzkoan zehar beste batzuetan, Antzola, Bergara, bai, dakagu deste lekuetan. Baina espero dugu ja Euskal Herri osoan zabaltzea. Beste galderaren bat edo, nik bat bai, badia lanak esaten dutenak, paziente kronikoen 25% ez duela bere tratamentua ondo hartzen. Pentsatzen dezue mediku, erizain eta farmazian elkarlanak zerbait konkretu egin dezakela hau hobetzeko? Zuen esperientzitik, zeguk idazten deu, han bialtzen deu, ez? Eta badia, baseate kalian zaudeten osasun langileak ere, ez? Zerbait egin dezakegu elkarren artean hobetzeko? Zuk esaten duzu, beraiek daukaten tratamendu hori betetzeko, ez? Hartzeko daukaten guztia. Bai. Gu saiatzen gera, zen guk ikusten ditugu hor hartzen ditun edo ez kredituak, eta orduan saiatzen gera esaten hau garrantzizkoa da, zure medikua zerbaitegatik eman dizu, baina, azkenean beraiek daukate azken hitza. Bai, baina noski, baina hori, badago zerbait konkretu egin dezakeguna, ez dakit, behar bada albondorioak zuei kontatzen dizkizue, ez? Edo erresagoa da auzoko farmazilaria batzuk etxian bezala ibiltzen dian, ez? Eta esan dezak, igual erresago kontatuko dizuete zer gertatzen zaien, edo horiek jakinarazteko biden bat edo egon liteke? Bai, guk agian erabili genezake sistema berdina medikuari abitzatzeko, ez dugu tratamendu hau hartzen, gaizki juntzaiolako adibidez, edo eta horrela, igual aldatu dezake beste molekula batetara, edo egin liteke.
Bueno, lehenengo, inkluso ikusi da 125 hori, baino gehiago dela. Igual, kronikoetan 150 ere iritsi daiteke atxikidura faltaren arazoa. Eta orduan, bai, aderentzia edo atxikiduraren zerbitzuak komunitateko farmazietan eman daiteken beste zerbitzu horietako bada. Eta bai elkargoek eta bai administrazioak ere bai eta osasun sailak garrantzia ikusten du. Hurrengo hilabeteetan espero da gainera jartzea programa bat abian, osasun sailarekin batera eta erkidego, 3 probintziak hartuko dituna, atxikidura hobetzea adibidez asma eta epokeko kontuetan. Eta orduan bai zentratzen dela, ea hartzen duen pazienteak ongi hartzen duen eta nola hartzen duen. Orduan badaude ja protokolizatutak zerbitzu hori emateko. Eta guk elkargoetatikan ere laguntzen diegu farmaziei hori implantatu nahi baldin badute eta gure esan dezagun gure erronka bat da, bai zerbitzu hori implantatzea, beste batzuek implantatzea ere bai, baina gure aldetikan egiten dugun lan bat da eta beti egiten da elkarlanean. Ez da farmaziak egiten duen gauza bat, baizik eta bai medikuarekin eta bai beste osasun profesionalekin elkarlanean. Eta horrengo urtean ekarriko ditugu datuak. Guk guztu handi zentzungo ditugu. Beste galderaren bat, komentarioaren bat. Besteik espaldin bada eskerrik asko. Txalo batekin agurtuko duen ere.